Hone aukikoik. Baina zein? PlayStation 4 eta astu. Diruik ez dago eta. Osa, astu. Nintendo 64 olakon bat aukiko. Hori uginean, pistola bat egin, eta botatzea. Nintendo 64. Estia pa euki, segure. Sekule ez dauki? Ne, zara... Erosi, ni bai, joatzeko dutxilea baino. Ni bai etzikarri. Iu. Baina zein... Game Boy ego, amai... Da Pokemon, joder. Ni sekule ez dauki. Nera naxe bai, baina nik ez dia sekule dauki. Etxeko bizio ben nera naxe bai, hortat bintzat. IRC-a gongo itxan da, amortzau jarriko gan. Ez datu lehen hauzi zeitea, Ez dau, lehen hauzi, behizitik da olo. Lehen hauzi zeitea. Beixe iriki? Horiek, tik! Horiek, tik! Zetik. Horiek, moixua. Beixe iriki? Beste zoze jarriat. Beixe itxilerea legek. Batzi behar, eta... Izeike, ez nautu. Haiki? Haiki? Oi, hoetik haikin goiz ba. Hori beixe egitak ero. Da zer, Leheno gazte prioridai. Ez nahi, lege beixe itxile da haiki? Vale. Bueno, ondo itxile. Digo yo? Vale. Daukegen emoixuatik, ire Cristiano tiro horrekin da, Cristiano Ronaldo jarriko bat. Futbolista jogore jarria, baina Cristiano ez da jarri. Ez que ire asmatzi ideak. Pisako, delantero zein da. Ibra? Ointza, Ibra emoixu zartu altzak. Ne futbolista, jogore guztuko nahi guztu garrana haritxe eta defentzi zen da, nahiko da. Defentzi zen da. Zose jarri bernian ni. Zose jarri bernian. Ze holexa. Ze holexa. Bueno, no, Daia piztita hana eman diat. Piztita hana eman diat. Eskitziaz ezan, baina... Zoz esate harren ezagonia, hau... musika aldetik da, da idolo Ben Jovi. Pizti eman diat, defentzi zen da delanteruna jartzi, orduan porteroa jarriat. Da elkarrizketan iguela azalduan. Naiz da gero zentzu daute erten, elkarrizketik. Oliver Kahn. Oliver Kahn? Hombre? Oliver Kahn? Hombre? Hoi nolazko bai apa, hoi txarraz, Elkarrizketa azaltzu ba? Ni zertzea ba. Elkarrizketin lotuko ban ba. Da, akordatu. Ai, bala, letxe. Tanai horratzen hau. Ai. Ondi. Lokala. Ikizei, etxetik lokalea eta lokaletik etxea, da entrentoa. Hori alaxe, Ez di asmau. Ez di asmau. Zei olexe. Neu, Nu bizina honi. San Martin. Aberra! San Martin guztotzu zakela gaixen da. Vale. Hoetik jaikita, lehelo hauzie, pertsa irikita. San Martin. Errelojua. Bueno. A huevo jartzen nodan, a huevo. Bea, orduan, lokala. Bien! Hostia! Ike neu laitek eta, lokalea da, jo. Txea. Ordua. Dalton niko esala izan. Hasia, jo. Gorrixa. Sí, señor. Anaitasun dago kolori izelako. Sí, señor. Haupa gorrixe jarriat. Hostia. Bien! Ondo gaitu!
horrixe. Rojo pasión. Pasión. Zehati ordea. Apa horrixe, ez? Bo, txiki, bati hori baina txiki jeti guztatzen koloreak, klaro. Asmotu eixe. Ike bat, di? Bike bat. Hana asko goatzuzte, godo eta pastri pasatzeo gara. Ona gauza askotan dauke, baina onena... Asia izonia. I ezerten ez aizona. A ver, folina ez aizonata. A ver. Zaila de gaina? Zaila estek. Ida hogegen, moixuati da inderrori eta berrorreati eta zoze holau izan, papa? Zer gizki? Eizeo, hortxe. Ixi hori atzia, doña Estegia. Estia diratzi hori. Peloten, zer ixo erantzun dira eta pelotan. Pelotan hau zoa, nik, tak, eskap. Baina, eizen ni eskopeti hartzen denin, gaboetan askotan. Astu, beste asmatzen. Ezertan ez. Hori jarri jaukiat, baina ez. Beste zozertan oso hona no. Oso hona, Beste asmoko. Hori zetu bat, orduan da goz gutxizo bat, baina... Kaniketan hobel izan izan, Iuel, Iuel. Nik adietan pinin nebili. Zaiat, zezan, hastia. Lati ematen, motel? Lati ematen! Hortan etxean, ez dela bepio! Arrozi zau, Betu? Baina hori txasmatzik. Baina ni eixo. Hori. Lati ematen. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger.